Nola da posible horrelako seinale bat, jarraia, infinito balioekin 0 eta batetan bihurtzea? Hemen, tensio tartea jarraia da, infinito balio daude. Denboran zehar ere, seinale hori jarraian aldatzen da, infinito puntu daude denboran ikuspegitik ere bai. Nola bihurtu informazio infinito guzti hori 0 eta batetan bakarrik? Hasieran izugarri arraro bat dirudi, baina ezagutzen ditugun zirkuituekin eta osagaiekin egin behar dugu, ikusiko duzu. Hemen izango genuke mundu digitala eta hemen goian mundu analogikoa. Bihurketen norabidea analogikotik, seinale analogiko batetik, bere adierazpen digitalera. Eta aldierantzizko bihurketa digitaletik analogikora. ADC bihurgailuak, DA bihurgailuak. Hemen dituzue bide bakoitzaren urrats guztietan behar ditugun blokeak. Banan joango gea ikusten bakoitza. Nora bide honekin hasi behar dugu. Ikusi ditzagun digital analogiko DA bihurgailu hauen oinarrizko kontzeptu garrantzitsuak. Datu digital bat, tensio maila batera bihurtu beharko dugu. Datu digital horrek izan behar ditu n bit. Eta n bit horiekin adierazi ditzakegu bi berrene zenbaki. Adibidez baldin badira 8 bit, n berdin 8, adierazi ditzakegu 256 zenbaki ezberdin. Zerotik, bi berrenek enbat zenbakiraino, 255 izango zen 8 bitekin. Alde analogikoan, datu digital hori tensio maila batera bihurtzen nahi dugu. Beha hemen ere, gure sistema mugatuta egon behar da bere tensio tartea. Izan behar dugu tensio minimo bat eta tensio maksimo bat. Bihurketa tarte barne horretan egon behar da. Ba orduan, bi alde hauetako tarteak horrelaxe ipinita, zer egin dezakegu? Tensio tarte bat daukagu hemen, tarte digital bat daukagu hemen, intuitiboena zer da? Ba, zeroa erabiltzea irudikatzeko tensio minimoa, eta zenbakia handiena n bit horiekin erabiltzea irudikatzeko tensio maksimoa. Eta tarteko zenbaki digital guzti horiek lotu tarte hontako tarteko tensio balio horietara. Eta ideia simple hau da bihurgailu hauen oinarria. Datu digital bat bihurtu behar dugu seinale analogikora, kontuan izan da tarte analogiko bat. Tensio minimo bat eta tensio maksimo bat. Baina tarte analogikoa beti jarraia da, infinito balio daude. Ideia honekin balio finituak hartzen ditu. Bai, hauxe izan behar da ideia honen muga teknologiko bat. Bereizmena izan behar da tarte hau zati ditugun zenbaki kopuru guztia. Vmax ken Vmin zati biberrene. Beraz, haudena kontuan izan da irteerako tensio maila eta sarrerako datu digitalaren arteko erlazio totala hau izan behar duzue. Irteerako tensio hori izan behar da V minimoa, gehi bereizmena izan behar dela tarte txiki hori bider datu digitalaren balioa. Datu digitala baldin bada 0, bere irteerako tensioa izan behar da VRF min, datu digitala 0 delako. Datu digitala baldin bada zenbaki maksimoa, bere balioa izan behar da U maksimoa izan da VRF max. Adibide honetan suposatzen dugu V minimoa 0 voltio dela eta V maksimoa VRF. Beraz, tensio analogikoa eta datu digitalaren arteko erlazioa hau izan behar dugu. 0 gehi, bereizmena, tarte guztia, VRF gen 0 zati bi berrene, bider datu digitala izan behar da. Hau 0 dugunez, geratzen behar zaigu horrelaxe. VRF zati bi berrene, bider datu digitala. Bereizmena, bider datu digitala. Suposatu dezagun orain ene 3 dela. 3 bitekin adierazi ditzakegu bi berriru 8 zenbaki ezberdinak. Hau da, 0tik 7. Hemen izango genituzke kombinazio guztiak. 0tik 7 zenbaki bitarrean. Zenbaki bitar guzti hauen balioa ere daukagu hemen azpian. Ardatz vertikalean izan behar dugu tensio analogikoaren balioa. Izan behar dela zenbaki digital bakoitzaren balioa bidertuta bereizmenarekin. Kasu honetan VRF zati 8. 0 zenbakiak emango du 0 bider VRF zati 8, 0 voltio, hortxe daukagu. Bat zenbakiak emango du, bat bider VRF zati 8, hementxe daukagu. Eta 7 zenbakiak emango du, 7 bider VRF zati 7, balio hau, dela ia VRF. Aurreratu dugun bezala, gure tarte analogiko infinitua dago zatituta 8 balio horietan. Irteera analogikoan ez dugu izan behar balio bat, tensio balio bat, ez dala balio horietako bat. Orduan ze forma izan behar du irteerako seinalea analogiko bat, aldatzen da denboran? Begira, hemen daukagu datu digital sekuentzia bat.
Hasten da 3an, da jarraitzen du 4, 5, 4, 3, 3, 2. Orduan, egin behar duguna da, denbora bakoitzean, balio bakoitza analogikora bihurtu, eta ikusi ze forma duen gure seinaleak. Ikusi dugu, 3 balioa bihurtzen dela uberref zati 8 bider 3 balio analogikora. 4 zenbakia bihurtu behar da uberref zati 8 bider 4. 5, uberref zati 8 bider 5. Eta horrela bihurtzen ditugu datu guztiak, azkeneko hau izango zen uberref zati 8 bider 2. Eta irteeran horrelaxe forma bat izan behar dugu. Eskailera formako seinale bat. Zakarra, baina behintzat jarraitu behar dio guk nahi dugun seinale analogikoari. Beraz, orduen ikusten duzu sekuentzian jarrita zenbakiak nolabait bihurtu ditzakegula balioiek seinale jarrai batean, naiz eta eskailera forma izan. Eskailera honen pauso bakoitzaren altuera balio hori izan behar da bere izmena. Tarte analogikoa zati 2 berrene, zati 8. Ikusi ditugun ideia garrantzitsu hauek, digital analogiko bihurketa hauetan, dira azpiko bloke ontakoak. Digital analogiko lehendabiziko bihurketan. Beraz, hemen izan behar dugu eskailera formako seinale hori, oraindik ez dela analogikoa, ez da digitala. Orduan ikusi dezagun nola txukundu dezakegun, bloke honekin. Esan dizut gure eskemako azpiko bloke horrek egiten duena da, datu sekuentzia bat emanda, eskailera formako seinale hau lortu. Orduan nola garbitu, nola saiestu salto azkar horiek? Hitz horretan dago trukoa. Salto azkar horiek. Salto horiek izan behar dira azkarrak. Eta seinaleak jarraitzen duen forma izan behar da geldiago. Seinaleen abiadura bereizten duen blokea zein izan behar da. Iragazkiak, filtroak berriz. Salto hauek dira azkarrak eta kentzea nahi ditugu. Seinalea doa geldiago eta pasatzea nahi dugu. Zer behar dugu gure berreraikitze bloke honetan? Iragazki bat. Pasabide bajuko filtro bat beharko dugu hemen salto horiek kentzeko. Seinale hau, horrelaxeko filtro batetik pasatzen baldin badugu, pasabide baxuko filtro batetik, horrelaxeko seinale analogiko suabea lortzen dugu. Bagoaz gauzak argitzen gure eskeman, lehendabiziko bloke honek bihurtzen du datu sekuentzia bat eskailera motatako seinale horretan, pasabide baxuko filtro batekin eskaileraren pauso horiek kentzen ditugu, eta geratzen zaigun azkeneko bloke hau zuek ezagutzen duzuen egoera bat izan behar da. Ze egoera aurkitu behar dugu puntu honetan? Hauxe, hemen daukagu digital analogiko bihurgailu bat, baina honen lantartea izan behar da fabrikatzaileak ematen diguna. Kasu honetan, adibide honetan, uberref minimoa izan behar da 0 eta maksimoa 5 voltio. Fabrikatzaileak ematen digu digital analogiko bihurgailu bat 0 eta 5 voltio arteko irteerako tensio batean. Baina gauza da gure irteerako sisteman, gure sisteman behar dugula -10 eta 10 arteko seinalea. Eta zer egin beharko dugu hemen? Eskala aldaketa bat. Eskala aldaketa eta jatorri aldaketa. Behar dugu bihurtzea 5 voltioko tarte hori, 20 voltio tarte batean, beraz, bider 4 egin beharko dugu. Eta gainera jatorria jaitsi egin beharko dugu. Beraz, hemen egin beharko genukena da, lehendabizi jatorria aldatu, honi -2,5 voltio jaitsi, eta gero hori bider 4. Tarte honetan bihurtzeko. Hitzekin esan dudan, egokitzapen bloke honen emaitza, formula orokor bat bezala hemen daukazue. Sakontzen baduzu hemen daukazue egin duguna. Jatorri aldaketa, irabazpena, eta honen jatorria espaldin bada 0, beste batuketa beharko genuke. Hemen formula hau ikasi beharrean, kasi nik nahiago dut zuek pentsatzea zer behar dugun urrats bakoitzean. Adibide honetan irabazpena metxe daukazue, irteerako tartea dela 20, zati sarrerako tartea dela 5, 4. Jatorria esan dut, baina batez besteko balioa izango zen. Jatorri aldaketa egiten dugu, batez besteko balioa espaldin bada 0. Gogoratu laburpen hau. Digital analogiko bihurgailua hasieran, eskailera moduko seinale bat lortzeko, eskailera pauso horiek kentzeko iragazki bat behar dugu, pasabide baxuko filtro bat, eta gero tarteak doitzea behar baldin badugu, tarte doikuntza analogiko bat behar dugu.